Zerk eragiten ditu istripu gehien errepidean? Velocidad, drogas y distracciones al volante. 3 hiltzaileak. Kotxe hori talka bat egin da ondoren, hola bukatzen. Esto es real, un despiste. Jo, ni negarrez amaitzuot eta asko inketizte. Eta usteet gehiago ditugula horrelakoak, ikastolan. Ondorioak oso larriak izaten dira. Parece que no son de verdad, pero pasan y tocan. Pentsatu une batez, zue gurasoetan. Kapaz izango dira aurrera egiteko bizitzan zu gabe? Eta sinistezulez etorri jaku pertsona bat kontetan bere esperientzia eta oso gogorra. Nire lesioa ez dakit zergatik izan zen, soilik kolpeagatik izan zen edo esotan hartu zidatenean larriagotu gen zen. Da nire ama ordea inoiz inork ez du biktimatzat hartu. Fisikoki ongi zegoen, Areto honetan zenbat gidari dauden jakin nahiko nuke. Zein zure izena? Gidaia, Oso ondo, eta zuk zer antzun aukeratu duzu? bizikleta. Bizikletaz aritzen zera, bizikletaz mugitzen zera. Ikuste ezagun aretoko gainentzekoek ea zer aukeratu duten. Grafikoa daukagu horretarako, gehientsuenok bizikleta aipatu duzue, 163. Y es mejor que lleguéis el día siguiente a la tarde a casa, escuchar la bronca de vuestros padres, recibir un castigo porque no habéis llegado pronto, que no llegar nunca.